kartetan ebiltzen ginen. Da, berak esaten zion, apostua egin zuen, Txeliz Beltrani baietz irabazi. Cuando os juntabais allí a jugar al mus. Eta Txeliz Beltranek hartu zuen lagun bezala Manu Migura. Resulta que siempre perdía. Da Manu Migurak kartak erakusten zion honela. Da Manu Migurak ikusten zituen alde batetik Mikelek zituenak musean eta bestean zerak zituenak, Txeliz Beltran zituenak. Y claro, es que a ti te estaba uno dando con el pie, pues tiene 31 o no tiene. Maipetik hankiaz joten zuen baietza ero ez esateko. Da gero betikoa ataratzen zenean. Tú le echabas un horda, el tío se cabreaba porque siempre perdía. Egia zen genionean, Mikel ososokoa, barra egin eta berak, zelan irabazi alzion, berak zelarekin eta. Tarekeite gozten niri, mesara joaten nitzeni, lehenengo mesara bigarrenera. Zazpitertan da sortitertan edoten zan. Eta, bai, da agoizeko entzun de etorten zan mesia, da nina torrenerako bigarren mesatik, zue bixetutuk iteozten. Neguen. Pentseu zemet urtean ondo arregele egintzen zan. Egun dokumentario bat, izin zan personia, tratablia, da entzuteko modukoa, da isilikotekoa. Isilikotekoa, baina norbera, berari beguztetainako berbaitia. Bai, esan gurot, murmurazio bakoa. Hemeko Lezamako jente gehienak bertoko ezagutzen neuri eta ni Fernando Olabarrietan az. Hemen atzean dauen, atzean norberatxoa dauen baserri baten jaioa, 1957an. Orduan txikiterik ezagutu dut Mikel, horreitik gauz hemen Mikel Zaratele Jarragaren enparatzan, eta Mikelen gaineko hainbat kontakizun eta hainbat gauza esateko dekot. Bai, eta afaldu nahi esaten motozu be, ez honuken kumplimenturik ezetako be, lotu iten zan, normal, da hilko zan bezperan be, hemen txapalduguen tal bat ez nia. Eta haize txarto pareu edo iakon, joan zanean etzera, giaue, mindeko eta txarto pareu, da gero giaue, esan zerikon. Bai, ona, kumplidu eta personia mesedeitekoa. Esan duten moduan txikiterik ezagutu dut. Bera, Mikel, hemen ez jaio, bai, bertan, bere familia bertan bizi izandakoa eta ni horbean, errota baten, eta errotan egoan handafarea esaten gendun, horrelako ur putzu antzeko bat, ara etorten zan batzutan Mikel uden, uerre egitera. Orduen, ni txikitan ikusi dut Mikel uerre egiten gurean. Handik eta jozten niri, erdi itota, berak. Zu bilaten zintezen ara? Bai, beraz. Mutiko txue, 14 urte, eta beraz ibilten nintzen, eta orduen ikiz nuen justuan uger, eta lotu nintzen... Bai, hainbeste urte guzen duen, hainbeste, Jode, bera izanean eta biokin dituzen. Bai, dinok, landaparrara joate zanean. Bai. Eta lotu nintzen ugerrekin barik, zutunik, eta enuen jakin, ipinden urtetako. Eta berak iozten inderkada bat, eta buruen garentik, gero pare nintzenean horizontalean, bai, uren ganean, urte nuen. Pedro Mari goikotxean az, Lezamakoa, Mikel Zarate jaio zan etxetik nire etxera kilometro erdi inguru egongo da, eta 1959an jaio nintzen. 11 urtera arte, etxe ondoan goazen eskola batzutan ibili ginen ikasten, eta gero 11 urterekin gurasoek seminariora bialdu ninduen. Mikel bera askotan ikusten genduen tabernan, askotan edo bere denbora librean, bai kartatan, kuadriletxuegaz, eta bai batez be domeka egurdietan eta longoetan bolo jokoan. Askotan ikusi dugu Mikel hor irabazi gurean eta bere
indar eta umore egon horregaz. Ez. Gut dana erderaz egiten genduen. Nire etxetik eskola hori, ez dakit, 150 edo 200 metrora dago. Han auzokoak danok euskaldunak ginen. 5 urtetik 15 urtera artekoak dana batera egoten ginen. Geure artean dana euskeraz egiten genduen, baina galasota egunkan Eta gana honetara, inoz, karteruak itxiten ebazan etxeko kartak hartzera, eta Mikel bertan txikito bat hartzen edo zeuzetan, ez da? Eta beti eukan danontzako eta ni orduen ezaguna nintzen ez, eta bertoko auzokoa beti berba politbet edo ezakera graziosoren bat esateko. Hemen dugu portalen banku betu kingen du, da aitite biek, juntetan ziren bankuen, da aiti donen agorra zan. Aite errementarie? Justo, bai. Bai, eta agorra ukigun atzenean. Da horra portalera etorte zelango egotaldi egite zeitu zen kopla konto lehenakoak, da portalego banketan desarrite. Ikaskideak, seminarioan, amaitu arte. Amaitu gure ikasketak eta filosofia, teologia eta egin gindu zen ikasketa guztiak. 1974an abadetu ginen baita ere egun berean. Bai, hemen ikusten zanean Mikel jakinezean inok ezekian abade zenip ez. Ze orduan abadeak euren janskera gaitik eta izakera gaitik badakizu, mundu guztia ekian abade zala pertsonari, baina Mikel zan beste eusokide baten modukoa. Zemete egote holango. Bai, isturi graziosoak gutzeitu zenarek. Bai, historiek onak. Bai. Lehenakoa, Ondo eroan begura telebizin horik esan egon. Da orduen, hau portalea zan, euskier darrastien dagoteko telebizinoa. Telebizinoa, bera esan telebizinoa. Goikotxarriko Fakundo Juan da, zuk esan duzuen esatu bai. Zentzilue eta hemen egoten zen barriketan, berba serioak eta gai importanteak eztabaidu behar zirenean, eta bai kartatan edo bola jokoan beti herri mailan eta herriko jenteagaz itxerezko hartu eman zuzena eta jatorra mantendu. Bai, zetu esan duzuen. Horre danak hemen oten ziren. Gure portalean. Onben hasi diremeko barrio gehin. Uden, guztietan hemen. Bai, eta geube. Bai. Zigarkaldua edo zigarro edo zeu. Zigarro egin de zeuse egin de barre batzuk egin de badaul geik eta joan egin deako eta geubian. Azken baten, nire ama, bere amarekin josten ikasten ibili izan urte batzutan. Lejarren ebasarrira joaten zan josten ikasten. Eta bere ama Juli, joskilea zan, eta bera zan irakaslea. Eta bera kontauta dakit esatu batrako, Mikelen aita Jose Miguel urte batzutan kartzelan egon zala, eta bitartean amak joskile lanak eta egiten ebasala, eta Mikel, mutikoa zala, bihaltzen ebala, firutan eta botoitan eta Mikelek biziklete hartzen ebala, eta amak agindutako enkargu guztiak egiten ebasala. Ni Mikelegaz hartu emon sakona, samurra, luzea eta beroa izan dut. Mikelegaz. Hasieratik, zergaitik hasieratik, ze Mikel lesamarra zan, da Mikelek nire lehen guzuek, Jose Mari Asun, Pedro Mari Goikotxearen aita amata, nire zenideak ondo ezagutzen dituen. Da horrek, eieuen nago zubi, puente antzeko bat eieuen, da hor hasi ginen. Mikelen gurasoak ezagutu nebazan, hori, bai Juli eta baita Jose Miguel, aitare. Jose Miguel denbora guztian etxegintzan ibili izan, eta seguru asko horregaitik Mikelek berak ere lehenengo ikasketak, aparajadore ikasketak egin ebazan, gero abaderetzara sartu horretik. Bai, Juan da, Fakundo eta makina bat egot eta gero horrezte horreko euskitera bat egintzen zen, han egoten da, barriak egiten, batzuk aiti, badak txeutze esan da, bakitu zelan bromia izten da, holango txo bromu utzian emote gentu. Da bere amamana, bere aititak, bere emazteari buruz,
emazteak esatu zen, lasterre hilin behar da, bere zenarrak, errementariak esatu zen, zu ezara hilgo, zu amate hilgo zara. Barre egiten bere gorputz guztia mugidu egiten zen, eta barre hori kontagiazua zen. Ude barrian, ikoak egoten zinean, oitik altzeo barri egoten zanean, lehenko inuntzegaz, ikoganean egoteuen jaten da bertsoak kantatzen ikoganetik. Itzue esan, ikoana itzue. Ikora, da ikoganetik bertsoak kantatzen. Eta oso bertsozalea eta nik esan nuke berabe bertsolaria izan zela, askotan zenbet biderrez orduen inok egiten ezabana, mesan barruen bertsoak botatzen zituen, eta bertso polita ganera. Eta gero osan abadea, abadean etxuriripe eusu antzako ezigun nuki. Ze ugerriten joan zan, joaten zan prakatxik errakaz, toalla botata, apa, dena, eta zeuen lehen hauko abadean etxurri guki, sotana eta zera eta... Oso, nik esan nuke irakasle oso jakintzua eta serioa, batzutan igual gure sasoirako igual serio egia. Orduen ematean oso ondo konpontzen zala txikiekaz, baina guretzat zan guri emote euskun unibertsitate mailako, euskera maila bat, eta batzutan gogorra egiten jakune jarraitutea ze, bera gordurako bere maila oso handia zan, ez da? Baina, hartu mona beti izan ziren bai klase barruan, zein klasetik kanpo oso, zena esango dut, beti bromatan eta beti errespetuz, baina asko estimatzen genuen. Hori gogorra zan. Ze gaur, abade esanean, berbata normaliteuen eusokaz, bakizu, ikan da hau eta bestea normal. Gero, derrepentean, abadea, pum, kortia, sarrantzako, gaztiak normal, amamantzako eta, be hori, sotan abarik ikustia, atzo nintzen zuokaz da, atzo Mikel, atzokoa, gero ninaz, imposible zan, be horrek, ja hizkuntza be aldatu. Nire euskera zaletasunean esango neuke zerikusi handia eukibala Mikel Zaratek berak. Lehenengo urtetik euskera irakasten hasiakun, bera oso atsegina zan, bai traturako, bai klaseetan, eta berak sortu eban nigan euskal zaletasuna, bertso zaletasuna ere bai, bertso asko kantatzen ebasan, bertsoa zelan egiten ziren azaldu egiten euskun, esaera sarrak osatu. Zarritan be, igual prisabarik egoten zan bera igual irakurriten edo liburun bat, eta guzti joren, esamakagun jente, ospetsua orduen emeko haziena. Santi Iuriko, Jesus, Ola Guardia, Pedro Lagotzeko, eta harri joaten ziren, igual Larrabeko mendira azpigarri baten. Eta berak emetik guzti guen da, esaten karretalti betiten arekaz. Baina, biharre handoz, harrek neuke konpotuko doaz. Eta arrasti guztian ite jori neurik azkartan, eta bata, joaten zan astuaga zitzera, jateko rikin barik, eta besteak azpigarri ebai batik. Bareak bai, mire, lau gehiago. Amaika urte egiteko izango zen, deriora, seminariora. Bezpa baten, eroan ninduen neure osaba badeak, Kristobal Oinarte Etxebarriak, abadea, da etorri ginen, derio ederra honetara, orduan ederra zen, hartotza handiak egozan horre partean. Ginen joan nintzen, 57 neu soldaduzkan nengoan, Santo Domingon, eta Mikel Zarate joan zen, ni 57an, Mikel joan zen 54an uste dut. Lontzo Zuazagamartikorena naiz ni. Eta 1953an jaioa. Lontzo Karina ezaltuko eban nik baino, baina nik ezaguten eban 57an. Ni sartu nintzen, berantzia zutinosuna izanez, sartu nintzen 57ko kursoan filosofiara. Eta han sartu nintzen Mikelen kursora. Mikel, Anton Linaza,
Jose Mari Irasola. 1953an Derioko seminarioa inauguratu edo zabaldu zen, eta ara pasatu ginen. Eta hor hasi nintzen Mikel ezagutzen. Ni eta nire kideak mutikoak ginen, Mikel gizona. Mikelegaz bizok nauziak ginala, alkarregaz hartumun asko eta ugariak eukiken duzan. Eta orduen ni seminarioko denporan Mikelen lagun haundi egin nintzen. Eta ezagutu neban bere ama, bere amama, bere anaiak, bere etxea, eta dana. Mikelegaz bera zanagaz ganera, zabala, dana zeunkan eskuan. Eta orduen hartu emon haundillako egin duzuen alkarregaz. Lagun ona, zintzoa, berbakoa, laguna zan, laguna. Da lagun, sakonera joate zana. Horregaitik egiten dugu behar bada itzasko. Ezan beste bat izan, ez, inora bez, aparteko bat izan. Beti, Euskal munduko zaletasuna geunkan txikitandik. Eta Mikel apartekoa zan orduen be, klaro. Zedanear izan beharreban, aurrerengoa. Pelotaka, edo harinarinka, edo futbolean, baina eurretik ibili behar geban. Barakaldon egin nuen Trueba ikastetxean institutoan lehenengo maila. Eta handik Deriora. Nik Mikel, da behar bada inor gutxik jakingo du, nik berari buruzkolako irudikapen bat daukat. Gu juten ginen seminarioara, behin betiko joan baino lehenago, egon zen preseminario deitzen zena. Seminarioa sartu baino lehenago, 15 egun egiten genituen danok Derion. Eta ikastaro preseminario horretan Mikel izan zen gure zaintzailetariko bat. Da nik ezagutzen dut, dauka buruan olako figura hundi bezala, berazan extremo izquierda futbolean. Eta ikusten dut joaten zela, ez dakit, bala bat, trena bezala. 1999an egin nuen euskera Mikel Zaraterekin. Eta gogoratzen naiz pilo bat, zenolako indarra zuen euskara ematean. Eta euskara ematean batez ere guri euskaldun berri. Seminario ondoan, txikizien esaten gehuntzona. Eta pelota bategaz jokatzen genduen. Eta horren, klaro, pelotikaz jokatzeko habilidadie behar zan, ez da. Eta ni, horretan itxulaz nahiko nanintzan. Eta Mikelek indarra baino zen besterik, bata bestera ebilien, orduan asko, gure talderako, ekiporako, asko biezan kanpo nauzizien, ze orduen berak eusak ondo egiten ebazan indartzu, eta denpora osoan, baina tikizien, Eta jolastu nuen askotan, berarekin, bere kontran eta paisen kontran tikian, eta indarrez egiten zuen dena, bai euskera irakastea, bai jolasean. Ondo horazen ni, tikizen bosten kontra izaten ziren. Eta noz abadeak ikasleen kontra. Beste batzutan abadeak abaderen artean. Eta aurkari Andoni eta Mikel adibidez. Eta Mikel izatzen zen, zezen bat bezala. Egizidan sarrera nahiko gogorra eta jauzi nintzen, de bruzez. Eta, klaro, ondoan zegoen apaiz batek esan zion, kontxo, Mikel, kontu zibili, umea da. Eta, han esan umea, gizonak dira jolasteko, eta hemen gaude jolasteko. Eta askaltxera joatean hurbildu zen niren gana interesatzeko aberia beldurra neukan edo, ia bermina neukan edo. Eta Andonik, baloia baterik trezera, narraz erabiltzean ziez, eta eskapeik eutzen, eta joaten zanerako kendut eukitzen. Eta, ja esan nionez ez, baina bihotxonekoa zen, oso sentikorra, eta horrezegatik gauza bat zen, bere indarra jolasean edo klasea ematean, eta bestea zen gero pertsona berzalase hurbiltzean. Geure artean, barra egiten genuen, egun baten jarri genion froga bat. Eta han zegoen, Azkoenaga, futbolista on bat, gaztea, da bila zen. Zera, hain zen kompetitiboa Mikel, egun baten esan hotzien Txema Azkoenaga futbolari ona zen, eta da, un ja, edadeak, ez da parkatzen behar, banketa batera ego, esan hotzen, orman joixu hanka oinagaz, eta itxizu horre oinaren, errastua. Da, hala nahi neben da, gero, Mikel hori torri zan ez dakit nondik, eta esan hotzen, Mikel,
txema azkunak bitik noraino altza dauen hankea, oina. Da, bai, da, bueno, begitut han egon zan da gero, esan guztien, ibilizara handik gero gora, pruebak egiten, da, ezin zala heldu, inondik eta inora be, ara, zen alduko zan ba, trampa zan da. Antxe be, intento beban, txema azkunakaren lekuraino oinaga zeltzea. Egin gintzun froga bat, seminarioan aurrean, 100 metrotan zeinek lehenago bete 100 metroak. Da, abila izan zen ze, hori neurtzen ebana, izan zen Manu Migura. Da, Manu Migura zen guztiz zirikatzailea. Zirikatzaile utza. Da, egiten genion, ailegatzen zenean, puntan esan ez lehentxoa urten ebala eta barrio bultatu. Erronka kontua aitatu dozu. Erronka edo norgeiagoka edo aupada kontua. Hori Mikelek barruan eroian, danean, deportean bebai. Baita ere, are artean, salto egiterakoan, 3 salto egin behar izan zituen, gitxienez, esanez ez lehenago atera zela, ero salto txartu egin zuela, ero bentaja bat zeukala, era oso-osoan sartzen zen, kapotea ipini da bat zerera. Gogoan daukat, gure esprinterrak, gure kursoko esprinterrak, 100 metro zeinek harina egin. Ez da nik nok irabazi eban edo nok irabazi ez eban. Baina, bera asko zaharragoa izan da zeinek harina 100 metro, ez da. Horretan zan zalea. Hori odolean ekaren. Eta gero, arro etorriakun Pirineoetara guri adieraztera. Zu atzo kanpio izan nintzen lezaman. Gero, 100 metroatan be, distantzi luzean ez behar bada, baina distantzi txikietan oso nazan, ze, klaro, 80 kilo eukazan, eta urten bizkore egiten ban. Eta orduen seminarioko honen haren kontra, kouko bat zan Bilbao gogoratzen azni, haren kontra, baina zantiritu bat izere ban, eta koixorik eltuitu zakun astebeterako gixakoa. Beran izaeran be, bestolako zertxu bat biltzeko, labur biltzeko beste izaera bat. Handira, enbido. Miguiago. Berak, enbido guztiei eutzi. Da, hor dagoi gure. Bos gehiago. Hor dago. Osea, albuan bazegoen pertsona bat, nik hau egiten dut, beste egiten dut, berak horren beste bai. Eta batematen botaten baldin badezio neun ibakarra egit, hor dagoi gure. Klase ginen, paraleloak bata euskaldunak eta bestea erdaldunak, esatearren ez. Orduan, bitxi izan zen, guri Mikelek ematea zer eta lengua espainola gainera, oso gauza bitxia, eta konparatzen gendun, da konparatze ben ondokoek zer egite ben. Orduan, bestena zen, liburua goitik bere mon. Hasi lehenengo puntutik eta azkenengo puntura koma bat ere salto barik. Eta gurea zen, en fin, zen dezagun arima librea zela Mikel, nik uste behar bada gaur egungo ikuspegiarekin da nire geroko ikasketengatik, nik ez dakit zena zen edo dana ondo pentsatua eukan. Baina nik uste gaur egungo pedagogia aurreratuekin bat egite bala euneko handian. Hau da, egiten gendu zain bat gauza, dira gaur egun aipatzen diren gaitasun eta gai transversalak eta indar handia aurkezpenetan. Agotza, Mikelena bai, agotza potentea zan, eta, bueno, ni sarritanak horretanaz, ganera orduko asko ailegatu barri eginen seminarioera, eta situazio barriak emoten dutzen, ikara apurtxo betorregaz, Mikelen agotza zan oso potentea. Eta klasetako tonoa, Iñakik esaten da, oso diferentea. Laxoa esaten badozu igual emoten da apurtxo pejoratiboa dela, baina ez, berak eite bazan bide diferenteak, egun bakoitzean, hartu aribet eta tiritu. Sortedunak ginela momentu horretan, ez? Pentsatuko hori, olako irakasle bat eukitea ezberdina zen. Han zegoen taldean, nik esango nuke zala pertsonarik komunikatiboena, hurbilena. Arek Euskalduna somatzen baeban golpean etortzen zen. Eta bere burua aurkeztu eta segiduan esan, eixo ondarrutar, ze, klaro, nik ondarrotaran ekien bakarrik, karrera guzti arderaz eginda, eta alegintzen nintzen, Pedroren semea eta Juaneren semea eta dana ireri ipini eta ebreri entzuten dutzen modu ondanak osatzen da dana txartu esaten dituen, osatzen dituenean da esaten uztan beti, zuk isu ondarrutar, holan keupe ikasi egin gautu. Claro, gu Euskaldunok leku askotakoak ginen, batzuk Txorierrikoak, beste batzuk Mungialdekoak edo Durangaldekoak eta abar. Orduan, Mikelei asko gustatzen jakon,
bateko eta besteko hitzak batzea, zuek gauzelan esaten duzue, zuek besteok, zuek hitz hau erabiltzen duzue, ala ez duzu erabiltzen, eta batzutan geu konturatzen eskinen gauza asko genkizan da. Bueno, berak klaseak oso ondo eroaten ebasalako eta oso atsegina salako, nigan behintzat euskal zaletasuna eta bertso zaletasuna sortu eban. Hain zan, enpeñoa, bere eta bai Ander Manterolarena ondarrotarra gixo eta ondarrotarra gixo, bazin itzen, ondarrotarra egiten, eta egun baten akordatzen az ebaluazioa zen. Aurrez arroegen kanbiok eguzkia ba, eta begirik ezin zabaldu ondo, eta derrepentean esan eban, nuntzir du euskixe, antzir ala amentzir. Da Mikelek esan ez da, hauntxe, bai, ez deutzu dala ezer ulertu. Zer esan nahi? Ondarrotarian untzir du euskixe, antzir ala amentzir, mobiuteko eta kespetan jarteko neure buru. En fin, oso pertsona maitegarria zen. Benetan nik oso maite izan eban Mikel. Salako hurbile, bere bizitza, dano bizitza zen. Karrera egin ebanean bereak deustun, danok egin duen karrera. Jantokiak egonko zen 8 lagunekoak, maibi batera eginte, han sukaldaritzaren ondoan. Eta karo, mai bat zen, esaten genduen mai kultua. Baskari bakoitza zen eskola bat edo bat baino gehiago. Dala akartzen ginen, Mikel, orduan filosofia letras ikasten deustun, Ander, Manterola, Josetxu Bilakorta, Txelis Malillos, Rapel Mentxaka, Josune Aristondo, Apata, eta gero kabitzen zen bat edo bi gehiago, harrapatzen joten nintzen beti Aramaira, ze, karo, Baskari bakotxa zen klase bat, ze Mikelek deustun ikasten daban guztien maire botatzen euskun, eta, karo, Malillos bezan atzean geratzen, Salamankan filosofietas egindakoa eta griego irakaslea, gero Ander, beti maixua, isile baian osepinean bere irakatzi politak emoten, eta Rapel ebe bai, da zan benetan mai zoragarria, egun bakoitzean, zera, da han bebadoko adaz, Mikelen anekdotak, Mikel oso kompetitiboa zan, danean beti bera aurretik eta zera, eta baten gogoan daukate baserriko kontu bat, aterazan maira eta Mikel antxebe, baserri nestak izan, Anderrek esan hotzen, Mikel, isilik egon nahi manuki baino gehiagik, baserriko dok eta haitite eman bizio betite isiok berari berbaiten, baekiko horren beste eta, holango egiten gindu zane, sentidu honean eta beti humoretzu danok, eta, baizet esan benetan, suerte bat holako jente aukitea hormaian eta gero aparte irakasle talde guztia. Hor dago! Mikel Zarate, etzan gu ohituta gengozan abade profil horretakoa, ezta? Bera konteten eban bere biziko gora berak, ezta? Bere aita kontratistea edo enpresa mundukoa ziran, orduko enpresa mundukoa, konstruzio edo lako gatoa. Orduan, bera seminariora sartu zen, behin gizonduta, zelan baita esateko, 18 bat urtega sartuko zen, abade ikasketak egitera. Mikel honi ezautune banean ibuesan, mutil indartzu bat, esanekien bilbotarra zala, beti neu galakua, beti irabazi biharreban. Eta zauten, gorpuz handikuan, doble zote esaten ez da, baina atleta tipu eukan. Baina, orduan mundu biak ezauten zituen, eleiz mundukoa edo seminario mundukoa, baina baita be kalekoa gizartekoa. Orduan, berak baukan hori alderdi mundano hori, gizatiar hori. Bere abade izan aurreko kontakizuna kontatzen zituen, bere lehenako nobia zein izan zen. Eta beti, lirein bat, beti gorputza, esaleke beti dantzan lez egoten zala. Da beti, zan euforiko, optimista, 100% optimista zan. Jokalari ez nu esaten, baina berari erronka gustatzen jako zan. Eta derrepentean esaten eban, ni bai etz irabazi kotxe horri. Tazten zararinaketan kotxearen ondoan, eta batzuetan irabazi gainera kotxeari, ezta? Musikez. Uda partian batzezbe, joaten ginean Saturranera. Dera bebait, ejemplo bat agoz. Benito, egin deruzan, 1 metro, bizo jarina inga. Baket irebazen goztazu, ni baino gaztia eta indartzua, ala baina ego, 10 metro moten dotzut. Ose, 10 metro moten zuten, eta ja, berak irabaztean beti. Eta hori nik azeitie bana,
beste batzuk ebe bardin. Mendira joaten bazan be, lehenengo, menditon torre heldu behar zanazan Mikel. Ez? Bai, nahi eta nahi ez, bera lehenen izan behar zan. Mikel es como cualquiera de nosotros un poliedro, pero un poliedro muy rico. Mikel es un hombre muy potente, muy potente. Bueno, nitzako hemen seminarioan sartzea ikasten aldaketa handia izan zen. Ordura arte nik euskera eneban ninon ikasi, etxeko euskereanekien eta besterik ez. Orduan, dana erderaz ikasten zen, baina euskarazko taldekoentzat euskerea lantzen zen. Orduan, hor izan genuen irakasletako bat, bueno, nik gogoratzen doan bakarra Mikel Zarate izan zen. Kantua, abestia, derrepente azte zen, kikilikopolo bitxi eta honetan, sarritan esaten nuen berak, errekuperatu zituen zenbat bider irakaskuntzan onomatopeiak esate baterako, eta txikikariak, diminutiboak, nire gogoratzen naiz askotan, zer salezan, txispetsue esaten zuen, persona baten Moskola harrapatzen zuenean, begidu zelan zen biguna, esaten zuen, txispetsue, ardotxo batzuk hartu eta txispetsue. Beragaz egin gendu zen lehenengo pausoak euskararen hausnarketan, euskararen sakontzan, eta apur bat geure euskarea alfabetat. Nik Mikelen euskaldun mundu hori askoz urragotik ezagutu dut, ja ikastaroan sartu ginenean. Nik Mikel buruz buru ez neban ezagutu. Ni Deriora iritsi nintzenean, hain zuzen ere Mikel ordurako hila baitzen. Baina kontua da, Mikelen pentsamoldea eta Mikelen filosofia zen Derion ikastaroetan zebilen filosofia nagusia. Labur bilduta, esamolde biribil batean. Dakigunetik, ez dakigunera. Mikelen sasoian, ikastolak, euskal ikastolak, ugaritu egin ziren. Horretarako behar zen andereñoak. Karo, andereño asko, magisterio eginda ego zen, baina magisterio erderaz eginda. Mikelen tendentzia eta gure tendentzia, eta Carmeloren tendentzia, beti izan da, dakigunetik ez dakigunera. Ze dakiguna bizi dugu. Ez dakiguna ez dugu bizi. Orduen dakigunetik ez dakigunera. Ez dakiguna ikasten dugunean, orduan geuretik beste gana joango gara, ez da? Ikastaro horien bitartez, jakin genuen etxetik genkarren euskara, posible zela eta guztiz egingarria euskara duina, euskara jasoa, euskara erabiltzeko modukoa gure eguneroko bizitzan, euskara erabiltzeko modukoa gure zereginetan, zeregin lanbide zereginetan eta barrekotan. Hizkuntza bizitik euskara idatzira, bizkairatik batura. Hori osotu eban Mikelek. Mikel lehenengokoa dakigunetan neuk jarri neban, baina Mikelek osotu eban hori bizitik euskara idatzira, da bizkairatik batura. Ikastaro hasi baino lehentxoago Mikelek argitaratu eban liburu eder bat, eta da Bizkaiko euskal idazleak. Liburu bat formato nagusian irudiz eta marrazkiz oso ondo hornidua, Rapel Mentxakazan okerrezpanago horrek bere irudiok ondu zituena, eta orduan seminarioak diru apur bat eukiko eban, 79 okerrezpanago argitaratu esan liburu hori, egin eban edizio eder bat. Behar bat ezain ondo josita geroz liburuak apur bat askatu egiten ziren, baina paper eta formato letra tipos eta zoragarrizko edizio bat. Hori izan zen, esango neuke, nahiz eta Mikel lehenagotik ibilitegon euskararen munduan, itzulpenak eta olakoak egiten, guretzako hori izan zen Mikelen referentzia nagusia. Mikelek izan zuena izan zen ikuspegia. Ikuspegia batez ere euskara, etxeko euskaratik, euskara jaso horretarako bidea, euskaldun guztiok egin behar genuela. Bakotxak bere jatorritik abiatuta, baina norabide bera geneukala. Begira,
nik oraindik gaur da eguna Bizkaiko euskal idazleak sarri konsultatzen dudana eta liburu hori eskura izaten dudana. Gaur da egunean, Haurgintzan Minetan, nik uste dut 2 aldiz edo irakurri dudala. Gaur da eguna Idatz eta Mintz aldizkaria, baina Idatz eta Mintz ipuinantzeko alegin mingotxak ere, estimatua daukadana. Horrek ze esan nahi du, azken baten Mikelek izan zuen trebezia hori izan zela. Alde batetik Mikelek jakin zuen zeukan maila horretatik, zeukan euskaltzaletasun horretatik bestiongana ekartzea euskaltzaletasun hori. Baina ez, antxinako euskaltzaletasun hori. Ez. Nahi zuen historiatik zetorrena aintzat hartu, baina gerora eraman. Eta gerora eramate horretan nire ustez bizkaieraren ez bizkaitik bertatik esango nuke garrantzitsuena, egileri garrantzitsuena eta azpimarragarriena izan zela. Berarekin batera hor ibili izan eta ibili da urte luzetan Ander Manterola, beste auspo bat, beste arima bat ikastaroetan. Eta Anderrek beti aipatzen zuen Mikel, eta beti esaten zigun gauza berbera. Dakigunetik ez dakigunera. Hori da gure lerroburua. Mikel, gizon oso herrikoia, ez da. Herrikoia. Nik gogoratzen dut Mikel, apunteak hartzen, ez liburuetatik, herrian entzundako berbak edo esaerak edo jasoerak. 3 gauza, Bai berbak, bai esaerak, da bai jasoerak. Mikel es un hombre observador, que si tiene que comprar una caja de cerillas, la compra, porque en lo que tiene, en la caja de cerillas, toma la primera nota. No espera a recoger una observación, una expresión, un dicho, una comparación, un simbolismo, no espera. Horregaz hornidu eban gehien baten bere euskerea, bere euskal zaletasuna. 10. urtera hortik 1918an egin zan beste batzar famatu bat Euskaltzaindiak, beste batzar bat Bergaran. Eta hor bai hartzen dago Mikele parte eta txosten polit bat aurkezten dago Mikelek. Konturatu da euskera batua berak onartzen dauala, baina ez edozein modutara. Eta hor argumentuko dago berak herrigitako euskerak, lesama edo bermeoa berago bai, ezta? Esaten dago, hori ezin dugula edozein modutera euskera batu bat egin eta kontuan hartu behar direla euskalkiak eta herriaren historian zehar ekarri dauzkun altxorra. Eta berak oso polito esaten dago hor, euskera batua, hitz bi horretatik, euskera da sustantiboa eta batua da adjetiboa. Orduan, importantea da euskera jakitea. Eta orduan, euskera ez da bakarrik batuaren arauak, euskera da askoz gehiago, eta orduan, egin behar dena da, dagoen horretatik, aberastu euskera batua. Karo, hortik egin zanera diferentzia handia dago. Pareak bai, bide. Lau gehiago. Leku honetan aterrazatu neban, eta hemen txemone bazan ikasten 5 urte, berez banintzan letren alorrekoa. Eta lehen esan dudan moduan, letren alorrekoan karrera bat ikasteko, eta literatura, hizkuntza, eta hori bai orokorrean gustatzen jatan, eta nire lehenengo asmoa zen hemen filologia hispanika, filologia romanika, enekoan oso argi horretara dedikatzea, hori ikastea. Eta orduan horri hasi nintzen, romanikaz, tokatu zitzaidan rebalida egitea, eta rebalidan zein ezagutuko dut, eta Mikel Zarat ezagutu nuen. Baina, klaro, derion, bai seminarioan, eta bai udako ikastaroetan, udako euskal ikastaroetan egindako ibilbideagaz, hortxe, barrua aldatu egin jatan, zaletasunak, interesak eta nola baiteko bokazioa edo pixka bat aldatu egin jatan, erabakin eban, euskal filologia egitea. Neri etzinen inork esan tersina beltzez, filosofiakoak beltzez ziala. Eta nik egin nuen Gorriz. Eta, klaro, Gorriz eta Lodia toponimiari buruz egin nuen Nafarroko, nesen arrega lagundu zian, hortan. Contar Julio Caro Baroja, me decía. Mire Fermín, aquí en este país, para poder hacer etnografía, hace falta tener sotana.
Porque la gente se abre mucho más. Se fía, ¿no? Se fía. Ze Mikel zan, zutabetako bat, hori, bai seminarioan euskararen mintegiaren ingurukoa, eta dudarik ez, udako euskal ikastaroena, ez da? Eta hor parteide. Eta, esan da moduan, nik uste kurso bitan irakaslea izan da, eta gainera, literaturako zera irakaslea izan da, horrek eragin zuzena eukiban, ez da, nigan. Eta Mikelek galdetu intzian beti, euskaldunak euskaldunekin hitz egiten genuen, eta esan zian, aizu, zeinena da tesina gorri haundi hori, neria, bai, zuria da? Gelditu zen harrituta. Eta nire bai, iruditzen zitzaidan, ni baino asko zarrago zala, momentu hartan. Esto es lo que reivindico yo, que no aparece en la gente que escribe de él y que quiere dar rasgos autobiográficos. A Mikel, los mejores amigos lo ven un poquito desde lo material, diríamos yo. Esto me ha producido unas obras y ese es su valor. Ha producido unas obras materiales y lo tenemos en el almanaque y es merecedor del montón de calles que tiene por Vizcaya y otras cosas. Ez dakit simpatiko eritu zitzaidan, zatik gu ginen Donostitik joan dakoak izango ginen igual 11 edo 12 bakarrik. Eta gainontzeko guztiak Bilbon ikasi zuten. Eta orduan ez gendu inor ezagutzen. Eta bueno, siquiera norbaitek hitz egin digu. Yo creo que era una recogida de datos herricoias. El mundo cultural, oral, lo había recogido y lo había vertido a letras de molde y que era muy cercano. Pero ¿de dónde le viene esto? De algo que ellos no reivindican, no se reivindica, que es su manera de ser, su manera de ser. Su manera de ser, que es un chupón que convierte en sabia. ¿Qué es lo que convierte en sabia? Primero los propios dones que su madre y su padre le han dado. Mikel kontatzaile oso ona zan. Baina kontatzailea agoz, ez idatziz, agoz, kontatzailea zan. Da kontatzaile oso irribarretzua eta jasoera barregarrik adierazten ebasana. Bakizu nondi jatorkon hori nire ustez, Bere ama, Julia, jostune zan. Da jostunen artean, denpora emote ben, alkarreri kontua kontatzen. Da nik entzun dutze eta bere amari, Juliari, entzun dutze kontatuten gauzak, Da oso kontalari fina zan. Da nik uste dut Mikelek hartu ebala hori saletasun hori. Da nik uste dut saletasuna baino gehiago, baita estilo bat kontatzeko bere amagan. Segundo, el pueblo. El pueblo para él es algo fundamental. El pueblo, con la tradición de ese pueblo, pero no desde el integrismo, la tradición, no, con lo que es una vida que sigue viviendo, desde en los nietos de su abuelo, en las tradiciones. Ez bakarri liburu gandik, batez ere herritik ikastea, herriko euskerea, hor ikuste ban berak altxor handi bat, da beraztasun handi bat. Lo más que han dicho de él ha sido encasillarlo, y de manera falsa, porque entonces dice, no, y Mikel es un exponente claro del nacionalismo de esa época. ¿Qué leches va a ser exponente de ese nacionalismo? No, claro que es un hombre de aquí, claro que es un hombre de este pueblo, claro que es un hombre que incluso cuando quiere escribir su tesis doctoral sobre las influencias del euskera en la lengua castellana, ¿dónde se fija? En el Chorierri, que es su sitio. Le definiría como un recolector de formas populares de oralidad, un poco como antes había hecho don Manuel Lecona, en donde Manuel Lecona, junto con Resurrección María de Azcue, y Barandiarán también, hacen una enorme recopilación de datos etnográficos orales. Nik kontatuko dut, gogoan dodan beste pasadizo bat. Zen Mikel beti ebilan irakurten, handikona, euskararen inguruko ea zer non topeu eta behin klasean konteozkun, eta nik gogoan daukat, ez dakit zergaiti, baina gogoan daukat.
Holan oporraldi baten joan zen Burgos aldera, mendie guztetan jakon itzel eta hortik zehar. Eta egunen baten topoi ebanan hartalde bat, eroate eban, gizon bateaz, hartzai bategaz. Eta Mikel zan modukoa, solasean hasi zan, ez dauz zalantzarik, ez? Mikelek ezin itxi halako zer bat. Eta hartzainagaz bastak zer, bere izimodua ez da lako bat, eta halo baten non dinon hartzainagaz, hau aldi kabra! Eta Mikel holan surtzinte lotu zen eta, ¿qué ha dicho? ¿Qué ha dicho? Que se esté quieta esa cabra, que se estaba escapando, no sé qué. Y dice, ¿usted ya sabe lo que ha dicho? Sí, ahogueldi cabra. ¿Y eso quiere decir que se esté quieta? Sí, ahogueldi cabra. Bera nahiko zelebra zanik, goratzen dut, beti gote zan esusteren bat, beti izate zan gauza barriren bat, zintuen izten holan, ez dakit. Kapasa zan lanian egintea, ez dakit, anedota moduen, ni beti goratzen dut hori, eta memoria askorik ez dut ez dekote, horretan, eta, ariketa bat egiten itxi, eta inarra bat hartu, mini bekoki gainean, eta ibiltzea klasitiko lan, ez, horreka mantentzen, ez. Eta gero zeu pesan duzu inoiz, gitarra bat inoiz egiten zegoela, ez. Horretan, nahiko, celebrea, esustea, beti klasea zire, gaur, segaz dator. Hor bera bere metodologia zeragaz, berak egindako hausnarketak, berak egindako lanak, bere liburutan argitaratutako gauzak ekartzen zituen. Ez egoen metodologia zehatz bat, baina berak hori bizi egite balez, hori transmititu dozkun. Orduan, kogun gagozela, apirila baten, udaberrien, bariko baten beragaz klasea egonda, urrengo astelenan esauzkoen Mikel hil egin zala. Eta ezin izan gendun sinestu. Geratu ginen, ondik arren oioa zala paretan dat akordekeran. Beitu, momentua, ni akordetanaz, ze egon ginen egiten, uste dut, okerrez banau, kimikako azterketa bat Josunari iztondogaz. Hori joan azizatez. Eta azterketa bitartean sartu zen Jon Cortázar klasera, guri irakaslea zana justo urte horretan, joan zen Josune gana, eta, klaro, emotzon barri, eta gu azterketa, eta ez ginen, ohartu ginen, zeo zer berezie paseu zela, baina jakin barik, eta handik urtekeran, enazak horretan noiz edo nok. Ni bai goratzen dut hori izan duzuna, aurpegi aldatu egin jakola, eta gero pasioetan negarrez nik goratzen dut nire Josunari. Oso bizipen gogorra izan zen gutzako. Gelditu ginen ume zurtz moduen, eta oin zer? Geneukan joan behar ginela, izan zen hori, ez bakarrik irakaslea, hori baino gehiago, orain egon garana komentatzen. Guretzako hau izan zen, gure dolua egiteko modu bat. Eta, ez da beste munduko ezer, baina guretzako momentu hartan oso esanguratsua izan zen. Eta zelan edo alan, gure eskerrona adierazten geuntzen Mikelere. Hiletan, elizkizuna, seminarioan irakaskideak izan ginenok, lauk ataragindun bere hilkutxa, bere etxetik, kotxe funebrera eroateko, eta ni joan nintzen hilkutxa erratel aurrean, da nire ondoan beste lagun bat, eldarduna esan, da geldirik gagozala, atletik urtetean, niri begiratu eta lagunak ezauzten, Antonio, Mikel en esto ha tenido que ser también el primero. Eriotzean lehenengo. Ezin izan ginen baliz barrura sartu, egunean kanpoko partia, baina jendetza, izugarria, jente asko, eta komentatu dugu bebai, bazelan hori, mesaren azkenengo partean, grabatuta daukagu ordutik Benito Lertxundik bezkeni utzon olerkia berari. Adio, adizkide, adio sekulako, zure dizdira nahikoa ez dagogan itzalduko, agur zabateko jauna, letretako zalduna, maitezen duen lur honetan aurkitu lehizula atzeden.
Eta oso polita iruditu jakun, batez ere hori, ez dakit, dizdina nahikorra hor dago gakoa, ez da. Gorantaran zartean izan nahi dut txori kantari. Bat, bi, hiru, lau. Musikez, 40.